Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, badakizu hemen Euskal Herrian, eguzkitik eurira segidan pasatzen gara eta alderantziz, eta eguzki pixkot ateratzekin batera, guztiok animatzen gara gure balkoi eta etxetako loreak, landareak landatzea eta baratzea ere martxan jartzera. Horretarako gaurkoan lehenbiziko atalean dantxarineara joanen gara, eta bertan Fermin Maritorenak Landiflorren azalduko digu beraiek eskaintzen dutena. Lore eta landaretatik esneko behien sektorera pasatuaz, bigarren atalean, Nafarroko Frison Elkarteko idazkaria den Ainize Muratori izanen da gurean, eta bera, balorazio bat egingo digu, martxoan izandako batzarraren inguruan eta nola dagoen sektore momentuan, eta azkenik saioari amaiera emateko, Sat Aranean, Miguel Jose Aristiak ere, berak abeltzain bezala, bere ikuspegi emanen digu, nola dabiltzan esneko behiekin lanean, eta pixka bat sektorearen larritasuna kontatuko digu. Gaurko honetan Landiflorrera etorri gara, badakizue dantxarinean kokatzen dela Landiflor, eta orain udaberrian sarturik gaude, badakigu eguzkiak berotzen duela, eguna luzatzen dula eta zeten hori hobea sasoiko landareak landatzeko. Gurekin Fermin Maritorena dugu, eta Fermin alaxe da orain udaberrian sarturik gaude, eta orain da momentua pixka bat landareak, sasoiko landareak landatzeko, eta zue aukera zabala ez? Bai, hori da, ja negukuak pixkot patxaltzen hasile dire, eta paratzen dire primaverako landariak, gero udari buruz ere bai, eta guain ja geranioak eta bada aukera ondeia, eta gehien bat loredunak hemendikan gotxi paratzen dire, bai. Bai, hori da ez, azkenean badakigu jendeak urtero tenore hau iristekin, batzuk segun etxean orientazioa duten, edo gehiago gutxiago berotzen duen, leheno moitzen dire, batzuk ohitura dute lehenagotik landaketa hauek egitea, eta beste batzuk aldiz, espetzen dute aintzinago arte. Baina azken finean ezagite, guzti hauetatik badiren landare batzuk, pixka bat hotza eta hobekio eramaten dutenak, edo... Bai, badire, garai bat, oain egiten duen iguzkia da, erretzen duen iguzkia deitzen diotena. Igual pixkat iguzkia bero daila eta gero hobekisego da landatzea, baina jendia priska ibiltzen da, eta bada dentik, eta bai, badire, adibidez diplademiak eta gauzok, paratzen altutzu, bero intare problemik gabe, gero uraztatu ongi, eta gero hiedrak eta horiek pixko kuidado gehiokiri bilbar da, baina ja sasoia da. Karrikan egunotan ikusten dugu fresko samaditen dela, eta nire nik erran barta pixkoat espetzio bekizeke, baina jendiak gustua duen bazala, ez dakit. Askotan modak izaten dire, ez? Garai batean, bada jendea geranioa, beti geranioa landatzen duna, beste batzuk hiedrak landatzen ditu, beste batzuk surfiniak, azkenean norberaren gustuaren arabera, baina danak ez dire berdinak zaintzeko orduan, ez? Ez dire berdinak, eta gero gustuak ere desberdine dire, eta gero ikus batzu leku baden iguzkiak agiz jotzen duna, edo nahi batxutzun parterra den lurrin paratu, edo tiestotan paratu, edo ez dakit, nola dien jokatua gehien bat, bai, ego aldera, edo ipar aldera, desberdina da landaria, hori da. Bai. Zuen kasuan ez da aski landare bera ikusten dugu bezala saltzea, baizik askotan behar izaten dugu ez landarea bakarrik, baizik eta behar izaten da lurra, behar izaten dire lorontziak, behar izaten dire abonuak edo emateko, eta zuen kasu horretan baduzue aukera zabala denetarik ez? Bai, loretik aparte, badire lorentzia bada aukera, bai plastikozkuk, bai lurrazkuk, bai, bada aukera ondia, eta gero lurrare garrantzitsua da landaria ipintzen zulikan ze lurra ematen dizun. Badire turbak, badire, gero, universala deitzen dena, gero bada zaldi lurra deitzen dena, hori da gehien bat abonua bazala ibiltzen dena, zuk itxien duzun lur normal batekin nasi, eta horrek ematen dio indarra, gero badire mota pila bat, ez dakit, hemen badire igual 10 mota desberdin,
eta, bueno, izautu imar da pixko lurra, eta, bueno, gu hemen lanina itzen garena, gutxi beti eskatzen baduzu, bai, hortako dut, landari hau ipintzeko dut, pues, gutxi beti erraten digu ze lur mota hartu, eta bai, mundo bada, mundo bat, eta, bueno, hemen aukera desentia bada, pues, izanen dire, ez dakit, 10 klase lur edo 15, eta gero xoriongarriak berdin, segun ze lur sartzen duzun, ez duzu imertze xoriongarri bihar, eta gero xoriongarriak ere baitutzul, ez dakit, hainbertzen mota, pues batzuk dire deitzen dena liberazion lenta, pues horiek urtian 2 aldiz eman, eta nahikoa da, bertze batzuk eman martxutzu ilautero, gero batutzu loria emateko espezifikoak likiduak, eta bueno, hori ere da beste mundo bat, eta... Bai, eta hori ere, txoriongarri hori tamainan eman bar da, ez? Askotan asko eman ezkero ere, erretzen da landare bera, ez? Bai, hori persona batek jatia edo edatia bazala da. Sobera ardo pixkatu hona da, baina sobera ardo daten mauzu, pues erretian ez dela itzona, pues. Sobera xoriongarri ematen baizu, pues gauz bera. Dena bere tamainin, eta landari hobeki egoten da, uraztatu ez da sobera uraztatu behar, hau nitzek uraztaten du sobera landaria. Eta dena neurrian, bai. Bai, hemen, bueno, Nantxarinean, bai, iparraldetik hurbil gaude, iparraldeko jende asko ibiltzen da ere, eta sumatzen da ez, behar bada, lorezaintzan, jardineritzan, iparralde aldean aurreratuago direla, ez? Beste ikuspegi zabalago bat dute behar bada. Bai, hemen hegoaldean ez diren paratzen loreak, hau nitz, ni hemen denbora gutxi irameki dut, eta bueno, antxo ez nituen izautzen loriak, eta saltzen direnak agitza ongi, pues hori erran nahi du gu baino kultura gehiago dutela, eta bueno, hemen ere poliki ari gara hartzen, eta bueno, segidaila hola. Bai, azken finean, bueno, sasoikoa, badakigu humedadea dile egiten dula, ez dakit eritasun aldetikan, ez dakit berexio batzu bezala eta loretan ibiltzen dire, bat tipa geraniotan, jedratan, odo... Bai, hori, pues, hauniz, hori eritasoinak etortzen dire, estelkoz kuidatzen bai ezetasuna eta bai paratu dizun lurra. Eta gero, bueno, horiek tratatzeko erraxak dire, badire fugizida batzuk berezik, bai badire ekologikoak, bai pues, normalak, eta, bueno, arron erraxa da tratatzen, lau gauzkin tratatzen da, eta, bueno, resultado onak ematen jutuen horik dire, produktuak dire, bai. Bai, zuen kasuan ez egite behar bada zer da tirada gehien izaten duna, ze lore edo landare mota. Guai momentu untan, ja, diplademiak dire, saltzen direla agiz gogorra dire, eta iguzkiari gogorra dire, hori saltzen da guain momentu untan, igual gehiena, ja, geranioak eta hiedrak eta hasi dire, eta, bueno, gero, pues, ez dakit, adibidez, arroxa txikiak, mini deitzen dena, hemen direna, pues, horiek ere deitzen dire ongi, ez dakit, ibiskusa saltzen da ongi, eta, bueno, betiko hori, gehi iparraldian, guain artenik ez nituen izautzenak, badire iparraldekuak erosten txuztenak, gehiago, pues hori da, ibiskusa, pues diplademia hori gehien bat. Bai, jendea, ez dakit, batzuk ere izaten dire, berain lorontzikin etortzen direnak, done dute ja landatua eraman etxera. Izaten dire, aukera baduzezuk ere nahi zen ezkero. Bai, badugu leku bat, prestatua lurrakin, eta erraten gaituzte, oinmertzeko bat kobratzen zaio, lurra ze gasto den, eta lori hartu, eta beurek ze loren nahi duten, eta bai, problemik gabe, bai, hori gure lana da, eta bai. Bai, batzu pereza izaten dute etxera joan, landatzen hasi, eta nahi dute mendikan hartu, eta gureztatu, eta listo ez, bai. Bai, hori alde batetik, landarek, lore eta landareak denboraldikoak, baina zuek ere, horretaz gain, sasoi honetan sumatzen daia baratzeko mugimendu hori, ez? Goiz da, baina baratzen badakigu urtosoan landatzen da ere egiten aldirela barazkiak, eta guen ja zuek bauzuea, ez, landare kuadria. Bai, bada tomatia, bada arron goiz den gauza, baina, gehienak oik inbernaderoko erabatzen juz, eta, gero letxuga, tipula, baratxu, hori identikan, eta, priska bazale biltzen dire, baina, eramaten dute, eta, guk saltzeko gara, eta behar dugu izan dentikan, hori da. Piperrak eta berandu xego hasiko dire, eta gero marubile saltzen daunitz, gero, hori, tomatiere jarran dizut, ja ari dire erosten, arron goiz da, baina, ari dire, eta, Bai, behar bada, barietateren bat hemen ere landiflorren, beste hegoaldean ikusten ez dena, iparraldeko kutxori baduena? Ez. Tomatiak eta lau bost mota zaten dire, bai momentun bat dugu, baina helduen astetik goti bizpairu lau mota dire gehiena saltzen direna, robin deitzen dena, hori da entsaladako tomate normala, gero tomate txikia, mini, eta gero kabeza de buey, da hemengo tomate itxusien antzakua, hoik irue dire gehiena saltzen direna. Eta gero tomate luxia ere bai, konserban paratzeko ez dakit exactamente nola deitzen den, baina hori ere bai tomate luxia deitzen diguguk.
Horiek lauek dire gehiena saltzen dira. Bertzen motan bat beste kartzen dire, baina, bueno, bai, hori dire. Eta, bueno, gero letxuga eta betiko... Letxuga eta hori saltzen da izugarria. Bai. Piperraldetik, badakigu parralde alde hortan ere piperrako ere furia handia izaten dutela, sumatzen duzu zuek ere piperra zago tendentzia. Piper berdiak eta gero piper pikanti horiek saltzen dire, morrona ere bai. Eta, bueno, bai, eta, bueno, gero galdetzen dute hemen ezperetako piperra, baina, bueno, hori guk ez dugu zaten al, ez da, hazi hori hemen ez da izaten, eta landari hori ere ez, eta, bueno, beste mota batzuk irausten digu, gustuko olimate eramatente, eta bestiek, bai, antza hondietutena badire Nafarroan, gero pikillo deitzen denare eramaten dute haunitz, baina, bueno, ez direnak berdinak, gauza erramardu dien bazala. Bai, eta, bueno, orduan ja batipatoren denboraldia, udaberriko lore eta landareak eta baita ere barazkiak, eta barrenin ere zuek urte osoan zehar ere izaten duzue barruko landareak, ez? Horiek ere beti izaten dire eta txirrikitxarraka saltzen direnak, ez? Bai, saltzen da agitzongi, segun ze landare, saltzen da agitzongi, barrenko landaria, jendiak eramaten du, bai. Eta gero, erramar denari da, kanpoko landaria da, baina aromatikare agiz modan dagola, aromatika, bai, tomillo, bueno, bada mota pila bat, eta mentat hori ari dela alditik aldira gehiago saltzen ere, bai, hori kanpoko dire, baina, bueno, modan dagoen landare bada, bai. Landare, bai, gehien bat, barkatu, ibiltzen dute, sukaldeko eta gauzetako, eta batutzu mota desberdin pila bat, eta, bueno, ibiltzen dire, bai. Bai, aromatikoiek normalean jardinean edo baratzean landatzen dire, lorontzietan gutxi ez, baita ere. Bai, ez gehiena baratzean, baratzetan eta bai, eta gero baduzu urte batetik bertzetakoa, ekontzen alduzu, pixkat kimatu eta segun ze landare, eta, bueno, hor resultatu gona ematen du, eta, bueno, bai, ongi, horiek saltzen dira ongi, bai. Bai, barruko landaretan, bada jendea beti esaten duena, beti hiltzen zaizkit. Zein izaten da normalean, jendeak eskua ez duna landare bitako arazorik ondia zer izaten da. Jokapena, eta gero gehienak sobera ura ematen diotela. Bai, horiek gehienak uraztatu behar dire, platera bat azpian paratu, zet lorentzi duzun, eta han pixkat eman, eta berak txupazala, hori lore gehienak, baina gehien bat barrenkoak, ze lur eman dizun, konkretuki, horiek entzat badire lur bereziak, eta gero ze jokapena, sobera iguzki gutxi, sobera argi gutxi, bueno, gehien bat horrengatik da. Berotasun askotaren lurkosun urbil da bero handia. Bai, neguan haunitz hiltzen dire, hori sobera beruangatik. Bai. Eta landarioietaz gain, barrenera sartzen gara, eta ikusten dugu, badozein nekazaritza inguruko tresneria ere bauzue, jardineritzako, bueno, teknologia horrela aurreatu da asko, ez? Gauzak egite dituzte ja diseinu bereziak, kalitate desberdinak, aukera zabala, ez? Hasita itzurretatik eta dozein produktura, ez? Baduzu aukera pila, eta, bueno, hemen bada aukera, eta, bueno, beste lekutan izanen da igual gehiago, baina baduzu landaria sartzeko hori pala txiki bat, laiak, betiko laiak, aitzurrak, 10.000 klase errateko modun, eta kalitateak ere bai, nabaitzen da ikaragarri, igual hartzen zua aitzur merke bat, eta ze merke eta ze hori, baina da aitzur zuzen bat, gero astentzarakin aitzurka eta ikusten duzu, ostras. Eta gero hartzen duzu aitzur bat, balio duna bere dirua, baina ikusten duzu aitzurkari bardo, baina azken finean diseinuk berak desberdina da. Eta, bueno, ematen du tonteri bat, baina, bueno, bai, hori da. Bai, gero ere ja negua pasatu dugu, baina ez dakit, nola joan den frutarbolen denboraldia, badakigu orain ere lorontzitan izan ezkero landatzen aldela, ez? Komenigarriago da neguan egitea, ongi joan da bestela salmenta negu partean? Bueno, egia erran historia honekin, gauzak ez dire joan den urtetan bazala joan ez da erdilare, baina, bueno, bai, frutondo ekarri ala saltzen da. Eta, bueno, guain gelditzen da, ez da aukera ondirikan gelditzen, aurten zaila izan du da harrapatzia ere, zertaz nik uste historia honekin itxien dagola jendia eta nabaitu da, lan gehiago egiten dutela bai baratzean, bai landatzen, landare raruak etzienak saldu dire, ez dakit, bueno, gero ekartzen dena saltzen da, bakarrikan, karo, historia honekin, pixkat, bai, gelditua bazala dago gauza, baina izautzen da pixkat, nabaidu pixkat mugitu dela, baina, bueno, eguldiekin gatikan ere izanen da, eta, bueno, ikusiko dugu nola joak idan dena. Frutarboletan ze saltzen da, batipa zer eskatzen du jendeak? Bai, gerezia, sagarra, bai, hori difentzikin, gero udaria,
eta, bueno, misikak eta melokotoiak eta hori, eta gero kiwire saltzen da gitzongi. Bakizue kiwi normalian ar bateko 3 eme behartela, pues hori haunitzek erosten, ar bat eta 3-4 eme, hori haunitz jendek erosten du. Eta gero kiwiri batutzu gain 4-5 mota, baduzu kiwi gorrilla, gero baduzu kiwi azalakin jaten alduzuna, eta bueno, dire gauz berriak eta baldin baduzu saltzen dire, eta beti pixkot esplikatu jendiari eta bueno, saltzen dire, bai. Gero beste gauz ere etxe askotan jardina izaten den etxoitan, bane izaten da belarra ere behardea izan, ongi zaindu, baina horrek ere badu bere lana, ez? Askotan, bueno, osakurra dela edo utxuneak egiten dire, lurra arrotzen da, azkenen gauza guzti bezala, belarraziak ere badituzuen mota ezberdinetakoak, ez? Bai, belarrazeia badire 4-5 mota, eta hori gehien bat izaten da, segun ze lekutan zauden, nasketa berezia alderdi hortako. Itxaso aldera balin bazara, han gatza gehiago da, eta hango da gutxugu normalin hemen ibiltzen diren 3-4 mota, eta bueno, ez da arazo hondirik izaten azilekin. Bai. Eta hoik ere jardin egiten ere, ureztatu behar da tarteka ere, behar da nebalde modu izan, eta ongarria botatzea pixka bat ere, ez? Bai, hori da. Nik beti erratzen du, ni haitu nahiz urte honiz jardinero, eta jardin bat, eta, paraziazu jardina ongi, eta animalizko zakur bat, erranio. O jardina nahiz ongi, edo zakurra, biti bat, eta hori, balimatzo animaliak, horiek pixe egin behar dute, eta hori normala da, leku horiek ez duzu egunaino izanen ongi. Hori nahi duzuna nahi, aldatako zulurra ez dakize, karo, horieken hori dire jendina bazala, dira arrona aziduak, eta horrek erra egiten du azken finean. Eta kontaminatzen du lurra, ez dakit, hori erratzen dut, eta gero jardino hon bat ekontzeko, behar duzu moztu hon maiz, gero behar duzu hori xorigorotza eman, segun oain badire liberazion lenta deitzen diotenak urtin 2 aldiz eman eta nahiko dina, eta gero nik akontsejatzen du belar txarrak eta lehen botatzen zen herbizidak eta hori aldik ni beti alik eta herbizidik gutxina botanu, baina badire herbizidak, baina gehien bat da eskarifikatzia. Hori da makin batekin arrotu eta zain horiek eta hilak diren zain horiek denak kendu, eskarifikatu. Gero botatzen duzu mantillo edo lur berezi bat deitzen dena dela lurra gehi ondarra, azilekin pixko nasia, eta orduan nabaitzen da difentzia urte batetik bertzera. Azken finean arrotzen duzu belarran zaina, eta horrek indarrazten du, oxigenatu, ez dakit, erderaz oxigenatu deitzen da, ez dakit euskaraz nola deituko da, baina, Bai, eta gero ere, jardinen bueltan askotan itxiturak egiten dire landarekin, setoekin, eta horre ere, ez dakizuek saltzen duzuen aukera zabala da, ez? Aukera ondila da, eta, hemen azken finean pino klasiak 3 bat ibiltzen ditugu, zipresak, tuiak eta leilandisa. Hori dire gehiena saltzen diren, eta guainik jendia bara hori paratzen duna, gero gehiago paratzen da pixko bat koloria duna, fotinia saltzen da unitz, fotinia red robin hori da, landare gorri bat. Gorri ikusten dena setori, bai. Uda ondarra arte gorri egoten dena, gero bauzue eleagnusa, hori horila da, beste hola pixkat arantzeduna, gero adelfakin egiten txutze batzu, gero tartekatuak egiten txuzte, kolorez aldatuz, emonimusa eta fotinia eta hola paratuz, eta guain pixkat ikusten dena da, loredun landariak patzen txuztela, hola ez setu iteko bazala, baina tartekatuak, igual patzen dute kamelia bat, eta azalea bat, eta, horiek dire loria bere garaian ematen dena, eta gero ostua bakarra. Bai, seto pinua ere ikusten da, maiz eritasunak, ez da gertatzen zaien pinuok erari, leilandiz eta pinu edanari, baina azkenak hautzen dira idortzen bezala, ez? Leilandizak ez du arasorik, leilandiza da landare, gogor bat, horrek ez du arasorik, horrek duen problema bakarra da, maiz moztu bertzula. Pixko txukune kontzeko hori loditzen da abudo, eta pixko txukune kontzeko, adibidez, igual, 3 aldiz urtian behar duzu kimatu. Gero, hemen paratu dena gehiena, hemen inguruotan da tuia, lobi atrobiren deitzen dena. Torrek agontzentxu ongi 20 bat urte. Hortik gotxi sartzen zaio eritasun bat, zuk arranduzuna jartzen da asitza marrontzen, landariak desegiten dire, eta hori da eritasun bat, onjo bat da, fitoktora deitzen da, eta badire tratamentu bat nahiko efikaza da, baina azken finean hasi baldin bada gorritzen, landari hori azkenin hiltzen da. Eta hori erraten dute, zainak, behin urte batzuzkero,
hartzen dutela onju hori, eta ja hortikan goiti ez dela deusitik horik. Adibidez, gaztainekin hori gertatu da, gaztainak badu eritasun bat, 18-20 urten burun, gaztaina ederrak, ikusten jutzu bai frutako gaztainak eta bai beste gaztain beltza deitzen dena, eta ja, astentzaio eritasuna eta fini, ja landari hori sortzen da. Da antzeko onjo bat. Setuetan izugarrizko indarra edo gogorra dena laurel, ez? Laurel real o laurocerasus hori deitzen den hori. Laurocerasus hori arronin indartsua da, eta hori da kostatzen zaio pixkat indartzia. Zaina botatzia bere lekun pixko kostatzea, baina hasten delikan, hori ere urtin bi aldiz kimatu batzu, igual batatzen dizu leku gustuko balimo metro erdiko kimuak. Ikusten duzu, Landiflorren gaude, Ferminekin, Fermin, jarri nire sektorean bizi osoa lanean, orain ere Landiflorren, eta azkenean bertara etorri ezkero, bai landare, baratze, lurra, edozein gauza dela, Ferminek asko badaki, gustura azalduko dizue, eta azkenean gozatu, ez, landarekin pertsonare gozatzen du, alaitzen da, eta inbar dena da, gauz txikiekin, gustora bizi, eta profesionalei laguntza galdetu. Oraingo honetan, Ainiz Muratorirekin gaude, badakizue bera Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria dugula, eta Ainize, hementxe gaude, Neko Behien ikuilu batean, zuen sektorean, eta beti ere badakigu ez, zuen elkarteak urtero batzar bat egiten duela, urteren bat, pandemia dela eta etzen egin, baina, esaten aldugu aurtengoan, normalidade batean burutu duzuela, ez? Ezakit noiz izan duzen eta pixka bat zer aipatu zen bertan? Bai, zuk esan duzun bezala, aurreko urtean bi urtetako batzarra egin behar izan genuen, pandemia zela eta hori, baina urten ja ez, normaltasunea bueltatu gara, eta beste urtetan egiten zen bezala, martxoan egin dugu, martxoaren 18. Danak elkartu ginenan, eta nolabait azaldu genuen aurreko urtean egindako lan guztia, eta aurreko kontuak nondinoa jondian, eta aurkeztu genuen aurtengo helburuak eta aurreko kontuak ere bai. Bai, pixka bat bazkidei aukera ematen zaie ez, bertaratzeko, presentzialki batzar hortan parte hartzeko, eta gainontzeko informazioa ere helarazten zaie ez, bestela. Bai, hori da. Hori azkenean, AFNA elkartea beraiena da, abeltzainena da, orduan, berai egin dugun guztia azaldu egin batzaie. Orduan, gonbidapena danentzako da, batzuk etortzen dira, beste batzuk ez, baina gero informazio guztia beraiei bialtze zaio. Bai, laburpen txiki bat egiteagatik, datuak, emaitza positiboak izan du dire, zer nabarmentzen aldugu? Nire ustetan pare bat gauza daude, alde batekan inbertsio garrantzitsuak egin dira, eta lehenengoa izan da logotipoaren aldaketa eta horrekin furgonetak erosi dira, kontrolatzaileentzako. Gero ere bai, bulegoan internet dela eta ez dela, beste elkarte batzurekin servidore bat jarri dugu amankomunean, datu guztiak ondo bideratuta eta gordeta egon daitezen, eta gero beste puntu bat izan da datuen lehi organikoa dela eta babes hori martxan jartzea. Niretzako 3 puntu horiek izan dira momentu honetan garrantzitsuenak, eta gerora helburuak, helburuak izan da alde batetikan inbertsioak egiten jarraitzea, inbertsio importante bat da web orria, iruditzen zaigu elkarte bezala horrek informazio gehiago zabaldezakela bai AFNA zer dan eta bai gure abeltzainei beraien datuak eta informazio guztia, eta gero beste aldeatikan genomika indartu nahi dugu. Iruditzen zaigu oso erraminta importantea ganaderentzako, eta hori akoplamentuei bideratuta, dana elkarri lotura. Horretarako gure aurrekontuetan diru kopuru dexente jarri dugu, lagundu alizateko eta guzti hori merkeago izaneteko gaina momentu hauetan abeltzainentzat. Bai, halaxe da ez, azkenean elkartea lan bikaina egiten duzue, baina helburua da abeltzainak sektorean jarraitzea, Neko Behiak Nafarroan jarraitzea, eta egia esan ez dire garai onak inorrintzat, eta ere gutxiago ere Neko Behietan aritzen direnentzat, ez? Ikusi dugu azken aldian abeltzaine beraien gisara zenbait protesta egin dituzte, esnea bota dute, eta horren hildotikan ez ze ikuspegi duzu zuek elkartetik edo ze asmo dire? Egoera larria da, eta zuk esan duzun bezala, abeltzain batzuk bere kabuz antolatu dituzte protesta batzuk. Hori dela eta bazkide batzuk eskatu digute, ea
posible genuke edo bintzat alegin du sektore guztian mahai baten inguruan biltzea. Bildu, ezarri nola dagoen egoera, eta lanbide batzuk danak hildo beretikan jarraitzea. Orduan, hortan ari gea, datorren ostegun honetan bilera daukagu, eta gonbidatu izan dira bi nekazal sindikatuak, kooperatiben elkartea, gero AFNAN junta, eta gero AFNAren barruan, eta baten bat kanpoan dagoen abeltzain desberdina. Hauek indeguna da, Nafarroan esnea entregatzen duten industria desberdinetako ganaderoak hartu ordezkari moduan. Eta orduan, ostegunean pausu bat ematen dugu, martxan jartzen gean, eta behintzat zerbait lortu daiteken. Bai horretan behintzat ez, Nafarroan esneko behietan ordezkaritza zabala izango da ez, hor direnak parte dire atal edo sektore ezberdinetakoak, eta danak hildo berdinetik lan egiteko ez, egoera txarra da denentzat, baina bakoitza beraldetikan golpek eginez joaten baldin bada, ez da erreza ez, emaitza lortzea. Zailagoa da, orduan horretik da danak indar guztia danak bateratu, eta denak hildo berdinetik jarraitu, eta ze pausu eman bar diran edo zer iruditzen zaigun. Orduan, nik uste osteguneko bilera hori garrantzitsua izan daitekela, abia puntu bezala. Ez dakigu zer lortuko da, ez da lortuko, baina behintzat saiatu. Nafarroako abeltzainak ordezkatzen dituzu zuek, elkartean, eta azkenean Nafarroa oso zabala dugu, ez? Zita herriberatik hemen Nafarroako iparraldera, Baztanera, etorrita, orain gauden lekuan, abeltzain desberdina dire, danak esneko behiakin lan egiten dute zuen elkartekoak, eta danak helburu bakarrarekin, ez? Bai, zezu esan duzun bezala, Nafarroa oso zabala da, eta egoera naiz eta txarra izan denentzako, lan egiteko moda erabat desberdina, ez da berdina hemen, Amaiurren egotea edo Herriberan egotea, ez? Orduan, egoera txarra denentzako, baina horregaitik danak bildu behar dugu, eta bakoitzak bere ikuspuntua eta bere arazoak adirazi, eta horretik aurrera segi. Horregaitik saiatu gera nolabait Nafarroko esne sektoreko ordezkari guztiak biltzea. Gero ikusiko dugu zer egin beharko dugun, edo nola bideratu, baina behintzat gehiengoa mahai gainean egon dairela, eta gero, zer egin genezaken? Egoera kritiko honetan ikusten duzu ezuek elkartetik, badela ja ikuiluren bat larri dagoela, ustear dagoela, ezin duela gehiago jarraitu horrela, ikusten da? Bai, ikusten da, eta deitzen dute, hori komentatzen. Gero horretaz gain, badaude jubilatzen den jendia, orduan pixkanaka, ja ez AFNAN barruan, baizik eta Nafarro mailan ikuilu kopurua jaisten dihoa. Datu bezala, 2021 batean, 2021ko abenduan, 130 zeuden, berriz hogeian 145, 15 ikuilu desagertu dira. Arrazoiak ez dakizkit, baina ikus daiteke ez. Zailtasuna, jubilazioak, generazio txandak ez daude, ez dago jendea gelditzen dena. Orduan, poliki bera dijoa, egoera honekin, ikusi beharko da 2022an zenbat ikuilu gelditzen diran. Azkenean lehen sektoreari ikutzen dion larritasun egoera, baina baita ere azkenean gizarte osoari, ez? Guk bertako produktuak nahi ditugu, eta azkenean ez dugu nahi oroitzapenan geratzea, Nafarroan esneko behiak bazirela, baizik eta jarraitzen dutela eta indarratzen dutela, hori izango zen danon helburua eta ilusioa, ez? Hori da, eta azkenean gizartearen esku dago. Gizarteak zer nahi du, eta berak nahi duenaren arabera hemen egongo gera. Bestela, desagertzea jongo gera. Hainize zuri ere, eta ea osteguneko bilera horretan, pauso batzu garbi finkatzen diren, danak eskutik joaten zareten, eta helburuak lortzen diren. Orain, Miguel Joserekin jarraituko dugu, bera dugu hemen ere abeltzaina, egunero hemen lanean aritzen dena, eta zer kontatzen dugu. Hori da, eskerrik asko, alezei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala, hementxe gaude Amaiurren, Sataranean eta Miguel Joserekin gaude oraingoan. Miguel Jose, egia esan ez, hainitzerekin ondu gara, eta sektorearen larritasuna garbi dago, eta zuek zarete, aktore printzipalenak, hortaz bizi zaretenak, eta hementxe ikusten ditugun esneko behi hauek zaintzen dituzuenak, azkenean kalitatezko produktu bat ekoizteko ez, eta konsumitzaileok horretaz gozatzeko edo elikatzeko. Ezagik, Miguel Jose, momentuan, zein da egoera? Egoera garbide dagoela larri ez, larri de. Egun
koste guztiak goiti dazte, ez? Erramezela argiak, handiz elikagaiak edo eta zerealak edo eta materiala berez ere, edo zein burdinak edo hormigonak edo baite piezak eta makinarien eta ez, dena goiti dago. Eta kuestiona, lehen baldin atratzen ginuen litroko gelditzen zekun errenta txikia baldin bezen, areta eskaxago gelditzen da orai ez. Zeren, karo, esnea egia da, badirudienez, bada dendetan edo, pixket gorakada bat, miteko intentzio bat bezala ematen du ez, baizik momentuen hori abeltzainei ezaiko aliatu, zeren, hor tartean bakizu, guk esnea uzten dugu, ematen dugu industria, eta hor gero behar dute hori sartu botetan, eta imar dute distribuzio bat imar dute hor, eta badiruen hori koste badu ez, hori dena egiteko. Behintzat hori erraten degutena ez, baina guri momentuen ez dugu abeltzaina ez dugu hori nabarintzen dendan dagoen gorakada hori, pentsatu ezala jendeak ez dagoela zuzenean eraikiten edo eragina duena nekazaria ez. Zeren guk orai badirudi pixketa hasi dela bai mugitzen prezioa, estutzen aigera behinta berriz egiten aldarrikarrak, aigera egiten elkarteratzeak, aigera egiten manifestazionak, eta badirunez pixket muitiko da ez, baina behintzat bain nahi dutena garbi gelditu daiela, eta hau dago ja eroslean ez, jendean, gizartean, geldia garbi gorakada hau eragina ez duela zuzenean momentuen ez dugunen amaritzen ekoizten dugun langilei ez. Pixket gorea dugu nahiko estu dugu orain momentuen. Zuek ere, kooperatibako kide zarete, Keikuko kide zarete, eta Keikuk ere ikusi beharko du, ez, realitatea zein denez. Berak ere esnea transformatzen du, esnea enbasatu eta komertzializatzen du, baina zuek zarete esan duten bezalen aktore printzipalak, eta zuek gabe ez dago ez kooperatibarik, ez dago ez etorkizunik, ez dakit. Bai, hoi hola da ez, guk elikagaia, guk ematen du, guk eskaintzen dugu ez, industrialdetik ez dakit ez. Garbide, gaur egun, gizartean eta gaur egun dauden kosteak nola goratzen den, argiak garen ez beretzen edo gasoiak edo nola goratzen nahi den, horrek eragin zuzena du jende langilean. Beraz, normal, horrek eragine badu, eta bai, dena goratuz dahi ez, zuko balme duzu, imar duzu obra pixkat, edo alkiler bat balme duzu edo dena goratzen du, orden eragina zuzen du langilean. Garbide, industriak transformazio bat ematen duela, eta hoi kosteaz eragina zuzena duela, zeren, karo, langile batek bizitzeko jornala gehiago behar du. Orden, karo, hor dago tarte bat dago, orai bai guri eskainiez eman digutela gorakada bat izango da, orai uste dut ongoko 2 golpetan inbarra dute, goratu behar dute, hor, 4-5 zentimo inguruan litroa ez, guri torko zekuna pixket igual arnasa pixket hartzeko ez, baina bai ikusi behar diela ondez gauz produktorei salmentara patzeko behar duen transformazio hori dena kostoa daudela, ez, eta gero dendan patzen dena estantean dagoen esni horrek eragine zuzena du eroslean, ez, asko goratzen bada, erosleak langilea balin beda behar du jornala gehiago. Orden dena kate bat lotu da, ez, orden ez dakit, momentuen pauso poliki aberriten duen aitzine zerbait, ez, baina garbide gu orain estu gara eta guretako ere gauzek diren bezala daudela, arron zaila daudela, ez, estu daudela arron. Ez dakit, irten bide bat eman martzaio, gobernuak indun bezala gasolioaren zat, laguntza bat eman bezala, egiten alzun laguntza desberdinak lehen sektorian bideratu, esuneko behietan zaudeten ere bideratu, eta danak aurrera jarraitu. Egoera horretaz gain, zuek egunero lanean aritzen zarete, behiak egunero bazkatzen dira, jeizten dira, eta azkenean tren hau ez da geratzen, ez? Horretarako zuek garbi duzue, garrantzitsuena da ere bazka, ez? Etxeko bazka, alik eta bazka gehien etxean egin, eta alik eta hobea kalitatean eta baita ere kantitatean, zuen sakelean ere sumatzen da hori ere, ez? Bai, hoi du digabe, ez? Garbide
olako lantegi bet aurrera ateratzeko behar duzule eskulana, o zuk egiten duzu lan horrek nola moldatzen duzun hori eragin zuzena duela, ez? Garbidegu bazkak eta behar dugule kalitatea ahalik eta hoberenik bildu eta kantitate gehienak, baina, karo, dena ere lotu dago, baituzu makinari betzuk eta dena hori dago horrek erretzen duzu gehiago, gasoila dela eta aberie diela eta olioa diela eta horren koste gehiago dela egiten, bai bizten da, hoi biletu behar dugule, baina bai nik behin eta berez erraten dut, gasoila eta argik eta denak eragine badutela baite guk atratzen dugun produktu hortan. Bai guk beti saiatu gara eta betitik saiatu gara ahalik eta harpatzen geren bazka gehiena biltzea, ez? Hortan nolapait ere moldatzen gara itzinez egitzeko agian dena kanpotik ekarri baino hobek isotratzeko, ez? Errentabilitate, pixke gexo errentabilitate erraten alba zaio, ez? Bai. Bueno, Jose, gure partetik, gauza aldatzen denez, espentza hori badugu, danak behar dugu, egoera aldatzea, eta zueri, animoak eta segi zuen eguneroko lan horretan, eta behar danon artean, eta initzek aipatu duen, bilera horietan, edo zozer argitzen den, eta egoera onera bideratzen den. Eskerrik asko, Jose. Bai, ez bakarrik aipetu nahi dugu, bai, egia dela orai aprobatu dituzela laguntze batzuk eta kanpo lan ingurua, ez, bai, behiak eta, azienda guziei eta pixketa hor badela, bai, partide bat, idurinaz, izango dela laguntze pixkexo, ez, behintzat, nire sektorean izaren ni bezala, animetzeko neekin dauden bezala lanian hor, borrokan, egunero, behintzat iduri pausu txiki bet, benpin, eta gero, bai, gobernu aldetik laguntzek ez da gure nolapaiteko irten bidea, ez, baina bai, kontzientziatu nahi dut ere bai, jendia behar pixketu hartzen den, ekoizten den lana etxean eta garrantzitsua handi duela etxeko produktuak eta ingurukoak zaintzekotan eta aitzin seitzeko, ez bestenaz. Pentsa dezagun sekulan akitzen bat ziren ekoizle mundu hau bai esnean, bai haragian denak bertzetaz balimeginen dependentzi bat izango zela oso garesti, ez, bakareko utzi nahik pixket nik ere, nik behar duten bezala animetzeko hemen gauden guziei. Hori da, laguntza guztiak ongi etorriak, eta azkenean zuek laguntza behar dituzue, baina gehi garrantzitsuna da kontsumitzaileak bertako produktuak baloratzea eta behar den bezala ordaintzea, eta diru hori zueri ere bere tamainan ere noski iristea. Eskerrik asko eta ongi izan, beste bat arte. Zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.